Kaixo, gaur eremu elektrikoa eta Coulomb legeari buruz hitz egingo dugu. Eremu elektrikoa sortzen dituen erakarpen eta alderapen indarrak ulertzeko bi frogapen egingo ditut. Lehenengo frogapena egiteko globo bat eta plastikozko poltsa bat erabiliko dugu. Poltsaren zati bat erabiliko dugu bakarrik eta globoak puztuta. Lehenengo frogapena egiteko globoa eta plastikozko zatia gure hilean igurtzi behar ditugu eta gero plastikoa globoaren gainean askatu. Alderapen indarra sortzen dela ikus dezakegu. Hau gertatzen da bi gorputzen kargen zinuak berdinak direlako. Bigarren frogapena egiteko behar ditugun materialak globo bat eta papera dira. Lehenengo papera zati txikietan banandu behar ditugu eta globoa lehenengo frogapenan moduan puztuta egon behar da. Bigarren frogapena egiteko paperak mailan jarri behar dira eta globoa arropan igurtzi eta gero paperen gainetik pasatu. Bigarren kasu honetan ikus dezakegu nola erakarpen indarra sortzen den. Hau gertatzen da globoa negatiboki kargatuta dagoelako eta paperak positiboki. Bi adibide hauetan ikusitako erakarpen edo alderapen indarrak Charles Agustin de Coulomb neurtu zituen lehenengoz 1785 urtean. Eta atera zuen elektrostatikaren Coulomben legea delakoa. Bi karga puntuaren arteko erakarpen edo alderapen indarra kargen balioen biderkadurarekiko zuzenki proportzionala da eta bien arteko distantziaren karratuarekiko alderantziz proportzionala. Hurrengoa formula da, non K, proportzionaltasun konstantea, ingurumenaren araberako balioa du. Hutsean eta airean, beratzi bideramar bederatzi Newton bider metro karratu zati Coulomb berbida. Beno, hau izan da dena. Espero dut zuen gustokoa izatea. Hona hemen toma faltsuak. Programa de